Kaleratu duzu, ze motatako musika entzun dezakegu bertan? Bai, azken finean, barrun neuken sentimentu horiek azaleratzea zan ere helburu nagusia, ez? Eta ze motat, bai, azken finean bizitzak eman diten erreakzio horietatik hartu dut sentimentu pila bat, eta azkenen behaiekin uztartu dut folk rock esango nuken estilo batera uztartuaz, abestiak. Diska 12 abestiz osatuta dagoela. Bai. Eta gaurkoan Tolosan 12 abesti horiek entzun ahal izango ditugu edo besteren bat ere? Bai, 12 abesti horiek entzungo dira eta baita ere bada beste abesti bat hortxe landu deuna. Gaurko egun honetarako maitasuna abestia da eta, bueno, esanai handikoa da eta polita da baita. Zue guztiei abesteko. Bueno, naiz eta zure lehen diska izan, badakigu 10 urte baino gehiago daramatzazula musikan barnean murgildurik. Bai, azken finean txiki-txikitatik ateratzen da musika, ateratzen zain nahi gabe, eta bueno, esango nuke haurtzarotik nabiela musika mundu horretan, ez? Hori da. Bueno, 2008 urtean, Nortasun sari erabazi zenuen. Esplikatu aldezakezu pixkat sariaren nondik norakoak? Bai, azken finean da, hori da, ez? Nik usten dut abeslari guztik hasten diela beti besten abestik abesten, eta, bueno, ni hasi nintzen baita bestenak ere abesten, eta nire nortasun hori nahi nuen azaleratu, eta halako xeun batez, bueno, txori batek esana, bueno, hasi nintzen abesten, eta hortik sortu zen txori txiki bat naiz abestia, eta horrekin irabazi genduen premio txiki hori, ez? Berarentzat baita oso emankorra da txori baten abestia eta berari ematen diogu sari hura berea bai da. Eta bueno, zure abesti guztiei begirada bat botaz, badakigu bakoitzak bere zentzua izango duela, baina zurentzat garrantzitsuena edo importantena zein izango litzateke? Bereziena edo? Abestitan, bueno, abesti bakoitzek bea denak daukea berezitasun bat netzako, ez? Oso zaila da esaten. Zein da nobena o zein da txarrena, nik uste dut abesti guztik daukeala zergati bat eta hori dela garrantzitsuna eta denak dauket sentimentu berezi bat denantzako. Berdin esango nuke denai.